oso arrakasta deko, bai kalitate handikoa talako, parte hartzen dituzten irakasleak direla eta baita ere nola dagoen antolatuta, eta beraz urte guztietan mugak ipini behar dira jentea onartzeko master honetan. Taldetan banatzen dauz usteot 6 talde direla, eta talde bat da euskarazkoa. Behingoz, urtero ataradan talde bat da, euskarazko taldea baita ere, 6. talde hau, eta komentatuko zuet master honek dituen bi ezaugarri nabarmenenak edo nagusienak. Alde batetik, eta behar bada daukan arrakastaren arrazoi nagusi bat da, bi erakundeen artean eginda dagoela. Hau da, abokatuen elkargoa dago alde batetik, eta beste alde batetik Deustuko Unibertsitatea. Euskal Herrian dekoguzen bi erakunde oso prestigio handikoak, lehen esan duten bezala, eta biak batera, eta hau ez da gertatzen beste masterretan, biak batera asmatzen duten master bat da. Hemen master honetan, claro, ez da, zuek graduaia bukatzen ari zarete, eta datorren urtean, behar bada, interesa hau orain eman dozue, hemen zaudetelako, ez da, ikusteko ian master honen gora bera. Bueno, da, graduondoko ikasketekin konparatuz, zeuzer espezializatuago gauza bat, ez da. Hau da, hemen jurista modura zuen, aurrera eramateko pentsatuta dagoen master bat da, eta hau derrigorrez egin behar dan gauza, ez da? Hau da, abokatuari buruzko legeak eskatzen dituen baldintzen artean, abokatu modura gero lanean egiteko, 3 baldintza gehien bat planteatzen dira, eta bat da master hau egitea, master bat egin behar duzu. Gero praktika batzuk kanpoan egin behar duzu zela. Ero estatuko froga bat da. Bueno, master honen antolakuntzak bermatzen ditu gauza guzti hauek lortzea. Eta beraz, ideia, masterraren ideia eta antolakuntzaren ideia, ez da bakarrik prestatzea, hemen aipatu dut orain ministerioaren froga bat gainditu egin behar duzuela, bukaeran, ez da, eta suposatzen da horretarako ere prestatzen dela jentea eta prestatuko direla ikasleak, baina gehien bat pentsatuta dago abokatu modura gero lanean egiteko. Honetan eta aspektu praktikoetan gero Davidek sakonduko du. Baina helburu nagusi bat da hau, osea, graduondotik ataratzen zaretenok gero ahalik eta prestazio berena eukitzea abokatu modura lan egiteko, ezta? Eta esan duten bezala, derrigorrezkoak dira 3 baldintza hauek, masterra egitea, praktikak egitea eta estatuko azterketa hau pasatzea edo gainditzea. Estatuko azterketa hau askotan izaten da kezka bat, ezta? Hau hor dagoen azkenengo pausu hori pasatu behar dana. Baina hor, esan aldugu, orokorrean, gure masterretik ataratzen direnak, gehienak pasatzen dutela, ez dakat pasan urteko datua, baina uste dut, ez dakit batek ezuela gainditu, baina nik uste dut beste guztiak, eta urtero porcentaia izaten da oso altua, ez da? Osa, zentzu horretan baita ere komentatzea, ez dala hor azkenengo oztopo bat gaindi ezina dena, baizik eta normalean basoazte masterrean eta pasatzen baduzu hemengo azterketak eta gero hau ere pasatzen da bukaera. Gero masterrean erabiltzen da baita ere, konparatuz graduondoarekin noski kontutan harturik, ez da, ze struktura dekon berak, ikasketa berak, ze nolako irakasleak parte hartzen duten, dira, ez dakit 140 edo 150 irakasle parte hartzen dutenak, abokatuak, epaileak, notarioak, erregistratzaileak, irakasleak, ez da, parte, baina, eta nola prestatu egin behar den ez jentea abokatu modura egiteko dekona da metodologia oso berezi bat.
Batzuk pentsatzen dute oso gogorra dela, baita ere, ikasle askorentzat egiten da gogorra, baina azkenean nik uste dut merezi duela, metodologia berezi hau pasatzea, ezta? Gero master hau, Deustuko Unibertsitateak eta Abokatuen Elkargoak antolatzen duten master hau da master ofizial bat, hori bere oso garrantzitsua da, kontutan hartzea, aukeratzerakoan master bat edo bestea, eta anekak akreditatzen duena. Master honek baita ere ematen duzu ez abantaia edo sarrera modura balio du gero norbaitek doktoradutza egin nahi badu, doktoradutza kurtsuarentzat eta abar. Balio du baita ere masterrak gero deialdi batzuetarako, bekak direla eta abar, administrazio publikoetan. Orokorrean esan dutenez, nahiko gorra egiten da, nahiko ikasi behar dalako, eta azkenean dira 80 kreditu gainditu egin behar direnak. Kreditu hauek betetzen dira, orain ikusiko dugu pizka bat, gero ez dakit ikusi ahal izango duten, hemen erikak ez dakit eukiko duten, pantailan dago zeu zer erika, badagoia, bai, orain klikatuko dotor, ian dizen badot. 80 kreditu dira, eta masterra da urte bat terdi. Urte bat terdi, 3 semestretan bananduz, lehenengo 2 hilabetekoak erabiltzen dira klaseak emateko, eta azkenengoan praktikak egiteko, orain Davidek komentatuko dituenak. Orokorrean da, naiz eta azken boladan dakizuen ez, eta gradu ondoan klaseak ibili gara erdi presentzialak eta en remoto beste erena gutxienez, orain ja gauz ja danak presentziala, baina masterra mantendu izan da presentzial modura denpora guztian. Klasera etortzea derrigorrezkoa da, hemen lehen esan dut nahiko gogorra egiten dela, merezi duelako, ezta? Gogortasun horrek gero zuen mesederako dalako, baina esan aldugu behar izango duzuela eguna masterra egiteko. Hau, bateragarriak izateko beste gauza batzuekaz, lanarekin eta abar, hori bere, atzoko saioan ere komentatzen zen bezala, zaila egiten da, ezta? Orduan da dedikazio esklusiboa eskatzen du esan aldugu masterrak, eta gehien bat, konparatuz Gradondoko klasearekin, hemen klaseak eta derrigorrezkoak dira, eta ezin zarete klasetara falta. Hau da, dauz hor erregela batzuk, orain gaur ez dugu ikusiko, ez da, gero bere kasuan zertzen zaretenean horien azalpenak ematen dira nahiko zehatzen mehatz, baina derrigorrez etorri behar zarete klasera, zerrenda pasatzen dira, puntualitatea eskatzen da, eta disiplina handi batekin antolatuta dagoen master bat da. Egutegiaren aldetik, urte eta erdi izango da, hemen irailetik, aurtengo irailetik, 2023 abendura arte, orduan izango zen zuena, klaseak izango ziren irailetik, 22. urteko irailetik, 23. ekainar arte, gero kanpoko praktikak hasiko ziren aprilean edo martzoan, 23. urtean, eta 6 hilabete abendura arte izango ziren, eta gero, Davidek ere azalduko duzuen orain egin behar duzue masterre bukaerako lan bat, eta hau egiten da eta aurkezten da 23. urtean, zuen kasuan izango zen, abenduan baita ere. Horren esperientzia, Davidek komentatuko zu gero, baina da, graduondoko lan antzerakoa, zuek ondino ez duzu egin ez da ere graduondoko lana antzera, baina bai aldatzen da pizka bat, da txosten juridiko bat egin behar dana, baina, deko gauza misto bat izaten da, akademikoa eta txosten juridikoaren izaerarekin. Gero, nik uste dut presioarenak eta gauza hauek erikak komentatuko zuezela gero,
eta gehien bat nik igual ikusten badut ipiniko ez duzu Erika egitaraua, nire aldetik horrekin mukatzeko. Bueno, hor ikusten duzuenez, bi esan duguz klaseak izango direla lehenengo 6 hilabetean, lehenengo 2 hilabete hauetan, hirugarrena pratikentzat, eta hor ikusten duzuenez hor deko zuez, ezta? Ez noa pantailan deko zuenez, ez duguz ez doaz irakurriko guztiak, baina ikusten duzuenez hor deko zue bananduta pizka bat, zer egiten da lehenengo urtean, lehenengo 6 hilabetekoan, ze asignatura sartzen diran bigarren 6 hilabetekoan, eta zeintzuk bigarren urtean praktikak eta masterren amaierako lanarekin. Esan hor, estatuko azterketa egiteko gehien bat pentsatuta dagoenez baita ere, masterren dukia, indar handia, oso handia ipintzen da, estrategia prozesaletan, hor bi satitan deko zuez bi asinaturetan banandurik, eta hortik ez dakit estatuko azterketa horren erdia edo 50 izaten dira bigarren 6 hilabete honetan ikusten duzu zen gai horietatik atarata test moduko galderak. Guk gaur ez goaz aspertzera jendea, ze hemen da lehenengo kontaktua egitea zuekaz, animatzea master egitera pentsatzen dugulako zuentzat oso ona izango dala, noski gure kasuan euskeraz egitea, ja esfuerzo gehienak zuek euskeraz egitearen nahia egindadeko zuezen graduan, graduondoko ikasketetan, eta ja hemen ez da kostatzen hainbeste, eta euskeraren aldetik eta terminologiaren aldetik ez duzu eukitzen arazorik, irakasleak dira oso trebeak bai euskeraren aldetik eta bai abokatu modureko praktiketan eta bar, edo profesionalak epailiak direnean eta bar, bermaturik geratzen dira bi aspektu horiek, gure aldetik, pentsatzen dugu euskeraz egiten edo egin duzuesenak graduondoko ikasketetak logikoena eta zuentzat abantaia gehien dituen modalitatea dela euskerazko taldea, hemen dakizuen ez gauz. Besteak ez da euskate ez da ere ikasle asko, baina bai egoten dira 25, 30 talde bakoitzan, guk gure taldeak izaten dira 15, 20 taldekoak ikasleenak, eta, zentzu horretan, ematen ditu abantaia asko euskerazko taldean egitea master hau, ezta? Eta, ez dakit, nire aldetik nik uste dut gero behar bada, nola galdera batzuk egongo direla bukaeran, nahi baduzue, bukaeran zeuzer nire aldekoa argi geratu ez bada, ez galdetu behar nahi baduzue, erantzuten dugu eta listo. Beraz, Davideri igual ematen dut zegoitza, Erika? Ederto, mila esker, Lorenzo. David, aurrera. Apa, Natxaldeon, dan hori, lehenengo eta behin, eskerrik asko, Erika egin duzun presentazio batik, Lorenzo, bebai, eta, ez dut ikusten, baina atxean dauzen pertsona guztiori, azkenean presentazio hau gaur zeuberi azaltzeko lan iten Davizen guztiori eskerra bere gure dutxeat. Eta zeuri bebai, hemen egoteagatik, eta espero dut presentazioa maitzen danean, edozein galdera badeko zue, alik eta hobeten argitzea. Lehenengo puntu moduen azpimarratu gure dut, master hau baterakoa dela, bai unibertsitateak alde batetik, eta geuk abokatuen baskundeak prepara eta organizatzen dugun master bat da. Egia da, urte asko, nore guzela master hau emoten, jendea oso pozik urtetan da, asko ikasten da belako. Egia da, bindola urte 2014-tik obligatorioa da, beharrezkoa da danontxako masterra egitea abokatu moduen jardun gure badugu, profesio oso polite da, ni bere dudakuken zen, baina animatzen dutxuet aurrera egitea. Eta bai izan gure dut, Lorenzo guztu ja saldu daubela
zelan funtzionatzen dauen masterra, baina azpimarratu gure dut, master hau oso praktikoa da, bale? Asignaturak emongo dire, Erika ez daki jarri alabatu zen, zintzu diren emongo dugu zen asignaturak, eskerrik asko. Ikusi aldozue, bale, administrazioa, konkurtso zuzenbidea, sozietatean zuzenbidea, asignaturak emongo dugu, baina dire oso praktikoak. Ez da joan eta graduan emondo zuen temario berdina ematea, bale? Ikusko duzu ez, irakasle guztiek edo gehienak abokatu dire, epaia dire, fiskala dire, gehien bat profesionala dire, bale? Eta arek emango dutxue, azkenan guk egunan aurkitzen dugu benetako kasuak, bale? Praktika azpimarratu gure dut, oso praktikoa dela. Gero bai ikasi behar da, egunero ikasi behar da, bai graduen, bai masterrean, eta abokatuak zadienean, bale? Orduen ikasten jarraitu berko, hori inoz ez da maituko. Baina master hau, bai, ikusko duzue, oso praktikoa dela. Urte eta erdi egongo zarea, bale? Irailetik, aurtengo irailetik, urrengo 2023ko abendu arte klasean, bai klaseak emoten eta praktiketan, bale? Eta praktika direla hori dika igual bota atxerantza, praktika direla eta bai, ninaz praktiketako arduradune, bale? Praktikak nik uste dut dela eta urtero berdin esaten daudea ikasle guztiek, bale? Dauen asignaturik onenetarikoa dela, bale? Azkenean, bakotxak aukeratuko dozue, bale? Gehien interesatzen datzuen materia, izan alda, zibila, penala, administratiboa, laborala, eskala, edo zer gauza, bale? Ingo dugu zuekaz entrevista bat, pertsonala ikusteko ze materia dan gehien interesatzen datzuena, bale? Eta jarriko dutxugu, garantizatzen dugu, ingo duzula abokatu bategaz, despatxu batean, lanez, praktikatan zauzelako, baina lan ita moduen izango da, bale? Eta ingo duzue, egongo zarea abokatu horregaz, bai juiziotara joaten, demanda borradora behintzat preparetan, klientekaz batzartuten ikusteko zelan funtzionatzen dauen, bale? Gure abokatuan lana, bale? Hau, Lorenzo, ustot, hasiko garala 2023ko martxoan eta amaituko dugu urte amaieran. Imagina duzu zenbat ordu egongo zarean. Legeak dinoz 750 ordu direla, praktiketan, bale? Bastante gehiago, alba dozue bastante gehiago egongo zarea, bale? Azkenan profesional bategaz, beratxetik, ikusten zelan funtzionatzen dauen gure profesioak. Baina, hau ez da egingo duzuen gauza bakarra, bale? Praktikoa da, baina gauza praktiko gehiago egingo dugu. Adibidez, kasu egiten dugun beste jarduera interesante bat, bale? Da, Bartzelonara joaten gara, urtero, beste abokatuen bazkunde edo beste master batzutako ikasleakaz, leia antxerako bat preparatzen dugu, kasu real bat jartzen da, bale? Eta kasu real horretan, zuek igual defendituko zuen parte bat, eta beste masterreko ikasle batzuk beste puntu bat defendituko da bea. Eta joaten gara Bartzelonara, azkenean, jueza, fiskalak, oposizioa egin ostean, joan berde Bartzelonara, uste 6 hilabete, urte bete ikasten zelan funtzionatzen dagoenara. Kasu praktiko bat egingo da, juizio bat egingo da, simulazio bat egingo da, juizio batena, zoe parte batetik, beste parte batetik beste ikasle batzuk, fiskal bat egongo da, juez bat egongo da, eta sententzia bat egongo da. Hortik aparte, bai, ingo duguz beste jardura batzuk, simulazioa deitzen direnak, azkenean, etorko dire profesional batzuk, eta jarriko txuz kasu realak hauiak klasean, ikusteko zelan funtzionatzen daben dana. Eta, bueno, justo, otsailean gabiz egiten beste jarduera oso interesante bat da, tutoria judizialak, deitzen dire, tutoria judizial horretan, joango zarea juzgauetara, aukeratuko duzue bai gehien interesatzen datzuen materia, ikusaldo zuen, masterra oso pertsonalizatua dela,
batek zibilan egin gure badeu lan, zibiletako praktek egingo deuz, tutoria judizialek zibikoak izango dire, eta penala gure dauna penalekoak egingo deuz, bale? Oso pertsonalizatu da dau. Joango zarea, juizio batera, benetako juez bategaz, magistrao bategaz, bale? Eta egun guzti pasako zuen, bere atxetik ikusten zelan funtzionatzen dauen juizioa, bale? Eta hau esan da, ameneko eta punteta bai, azterketa preparateko. Uste dut, azterketa 180 edo lantxe gainditzen dau, bale? Gure masterretik urtean direnak, gehienak esango dugu, danak gainditzen dozue, bale? Azkenean selektibidadea modukoa da, proba bat gehiago da, proba horretarako preparatzen dutxugu, bale? Egiten dugu, bendako simulazioak egiten dugu, klasea zatozenean, test bat emoten da, eta examina izango basan moduen preparatzen dugu, bale? Hori izango zen praktikaren guruen. Azkenik, masterra badakizue, gradue, amaitzen dozunean, lan bat egin behar dozuela, masterra amaitzen dozuenean bebai, lan bat egin beharko dozue, tutorizata dauena. Kasu honetan, praktiketan zauzen egoitza jarriko dozue zeueri kasu real bat, bale? Eta kasu real hori soluziona beharko dozue informe bat egiten. Bale? Eta nik uste dut, nire partetik praktikak direla hori, gehi bat azalduta dagoela dana. Azpimarratu gure dut, oso praktikoa dela, deko guzen irakasleak, direla oso onak, urte asko dara guztia arekasleanean, praktiketako egoitzak, hemen jatzen dugu, 124 praktika egoitza, baino gehiago dauz. Inor ez da egongo praktiketan telefonoak oiuten edo abokatuak ez dire beharrezinak egiten, bale? Hori bere garantzitu, askotan deitzen duzu, oi, zer egingo dut ez? Abokatuen lan egingo duzue, ja praktiketan. Niretzako, masterraina sartzen zarenean, ezarea ikasleak, zarea erdez esango dut, abogadozen praktikaz, bale? Eta ez dakit egutegi dana hori, horrela zapere esan deu, egun osoko masterra da, esateko egun osoa guguaz, lan asko eduko duzue. Bale? Eskerrik asko, David, eta eskerrik asko Lorenzo zuri bai. Davidek esaten duen moduan, hor jartzen dugu ordutegia egun osokoa dela. Erderaz esaten duguna a tiempo completo, bale? Klaseak, esan horrelaz bada, baina klaseak astelehenetik ostegunera arratsaldez ematen dira eta ostiraletan goizez. Baina, klaro, egun osoan egongo zarete lanean, bai lanak prestatu beharko dituzulako, praktiketan egongo zaretelako 2023 martxotik abendura arte, beraz, egun osoko lana, ez da? Hori da, egun guztien egongo zarea lanean. Eta lanean ez bada, gitxienez ikasten. Hori da. Bale, mila esker bioi, dan aztertu dugu, programa bebai, orduan, bakarrik falta zaigu komentatzea nolakoa izango den sarrera prozesua, baina, izango dizuet bebai, hasi zaretela ja galderak botatzen, bale? Hori ikusten duzuen chat horren bitartez, edozein galdera bota, bale? Aprobetxatu hemen ditugula David eta Lorenzo, eta zuen galderak beraiei bota. Bueno, sarrera prozesua, zer egin behar dugu, hau bada nire intereseko masterra, edota Deustuko Unibertsitateko beste edozein master, batez ere zuzenbide fakultatekoak. Bueno, jakin behar duzue, gure sarrera prozesua, master bat egiteko sarrera prozesuaren epea martxoan irekiko dugula, konkretuki martxoaren 15ean. Eta prozesu hori irekita egongo dela maiatzaren 31 arte. Orduan, hilabete batzuk izango dituzue, zuen eskaera dokumentuak botatzeko. Sarrera eskaera hori online moduan egin dezakezue bakarrik. Bertan daukazuen esteka horretan, deusto.es/ingreso master, bertan sartu behar zarete,
eta zuen datuak erantzi behar dituzue. Modu horretan sartuko zarete sekretaria virtual baten antzerakoan, bale? Sekretaria virtual horretan esan bezala zuen datuak jarriko dituzue eta jarri ahal izango dituzue bai zuen interesekoak izango diren 3 master, bai? Preferentzia ordenean beti, lehenengo postua, bigarrenean eta hirugarrenean. Ez dira 3 bete behar, vale? Baina eztabaida edo argi ez badakizue, ez badaukazue zein den zuen masterra, 3 jarri, vale? Bueno, eskaera horrez gain, eskaera horrekin batera barkatu, dokumentu batzuk erantzi behar dizkiguzue, bai? Eta horien artean, nabaritzen ditugu, indarrean dagoen NAN edo pasaportearen kopia, bale? Ikasketen espedientea bebai, graduko ikasketen espedientea, espediente horren kopia bat, ez da originala izan behar, bale, ofiziala ez, baizik eta espedientea, orain arte, gaindituta dituzuen eskolen edo asinaturen espediente hori. Bale, motivazio gutun bat bebai eskatuko dizuegu, bale, gutxi gora bera, 800 hitzez osatutako motivazio gutun bat, bertan kontatu behar diguzu, zergatik nahi duzuen master hau egin, zergatik nahi duzuen master hau egin Deustuko Unibertsitatean eta Bizkaiko Abokatuen Elkargo ohoretsuan, non ikusten duzuen zuen burua 2 urteren buruan, bale? Kurrikulum bat behar dugu bebai, zuen kurrikuluna, eta gero hemen ez dugu jartzen, baina adibidez, graduko praktikak egin badituzue, eta errekomendazio gutunak baldin badituzue, kurrikulumarekin batera sartu, dokumentu berdinean, kurrikuluna eta gero errekomendazio gutun horiek. Bale, kasu honetan, atzerriko hizkuntzaren betekizuna ez dauka master honek, baina baldin eta badituzuetik ingeleseko tituluak, sartu ditzakezue bebai. Beti hori kurrikulunarekin batera. Hemen utziko dizuen nire kontaktua, erika.pradas@deusto.es, zuetako askorekin ja arinaz edo egonaz ja berbetan edo mailen bidez mezuak bidaltzen, edozein galdera erantzuteko, sarrera prozesuari buruz zelantzak baldin badituzue, edo imaginatu bai zuzendariakin edo koordinatzaile hauekin, bai David edo Lorentzorekin, elkarrizketa bat nahi baduzue itxi. Bueno, hori guztia nire bitartez egin beharko duzue, Nire helbidea da Erika, karekin, erika.pradas@deusto.es. Eta besterik gabe, galderen txanda irekiko dugu, David eta Lorenzo, momentuz ez daude galderari. Ez dakit nik uste primeran azaldu duzuela, eta oso argi geratu dela dana, eta momentuz, bai badago galdera bat. A ber, arazoa da euskaraz masterra eginda, estatuko azterketa gaztelaniaz egiteko. Asko aldatzen da? Nork erantzungo du hau? Ez, bueno, hori nik uste dut orain dekogun esperientzian, eta hasieratik euskarazko taldeak dekoguz, inoiz ez dugu kexa hori, hori ez da izaten zailtasun bat. Gehiago batzuk inoiz gertatu izan da, graduondoa bukatzen duzuenean pentsatzea terminologiaren juridikoaren aldetik eta abar, masterra egiterakoan, igual euskera izango zala hor oztopo bat, ez da abantaila bat baino. Baina hori bere ez da horrela, praktikak ematen digu, esperientziak esaten digu ez dala horrela, eta gutxiago azterketan, azterketarako ez da egon inoiz arazo hori. Bale, eskerrik asko. Erantzut dotzeten, ulertu dotzet hori arazoa bada estatuko azterketa egitea eta euskeraz egiten badugu. Hori bai Kataluniatik edo beste lurralde batzutik hizkuntza propioa duten lurraldetik doazenak, hori ez da izan inoiz, ez hemen eta ez Katalunian eta ez beste lekutan. Nik gitxienez, inoz ez dut entzun gure ikasleen partetik hori arazorik izan denik. Azkenean estatuko test bat da eta jente askok errepasatzen dago. Eta ez da zukiko lako
inolako arazorik horrega. Hori izaten da, barkatu, hori izaten da zalantza askotan bebai, eskolatik unibertsitatera sartzekoan, galdetzeko, ni beti ikasi dute euskeraz eskolan, eta orain segingo dut karrera erderaz, zalantza hori bebai, argi izan zenuten, ez da, kasu honetan gauza bera. Osea, kapasak izango zarete, bai erderaz aritzeko, bai euskeraz aritzeko bebai, orduan, pentsatzen dugu, estatuko azterketa hori arazoa ez dela izango. Bale, ze bestela ez genuke master hau euskeraz eskainiko, ez da? Bueno, nik horrela pentsatzen dut. Eta hori, praktikan ez du eman arazorik. Hori da. Klaseko ordutegi zehatza dekozu horrerik galdera? Bai, baitu, ordutegi zehatza, orain arte egiten dugun ordutegia, egunero 2 modulo ematen dira, bale? Arratsalde bakoitzean 2 modulo ematen dira, 2 ordutakoak bakoitza, bale? Orduan dira, 2 ordu, atsedenaldi bat, ordu erdiko atsedenaldi bat, eta gero beste 2 ordu. Eta aurten klaseak egoten dira. Arratsaldeko 3:00-tatik 5:00 arte, 2 ordu horiek, lehenengo moduloa, gero atsedenaldia, eta bigarren saioa, bigarren moduloa, doa. Arratsaldeko 5:30-tatik 7:30 arte. Hori, astelehenetik ostegunetara, arratsaldez dela. Eta gero, ostiraletan, goiz ez dira klaseak, ostiraletan 9:00-tatik 11:00 arte lehenengo modulua, gero atsedenaldia, 30 minutu, eta gero 11:30-tatik ordu 1:30 arte. Hori da, zehatza, super zehatza. Niri, astu egin zait komentatzea lehen, hor 2 antolatzaile daudela eta egoitzak ere 2 dira klaseak emateko, batzuk ematen dira abokatuen baskundean eta beste batzuk Deustuko Unibertsitatean txandaka. Osa, talde batzuk geratzen dira han, beste batzuk hemen, eta gero aldatu egiten da. Hori da. Eta gero zuen kasuan, euskeraz egiten baduzuen masterra, talde bakarra izango zaretela. Bai, euskarazkoa nik usteot klase guztiak baskundean ematen dugu zela, ez da? Abokatuen baskundean ematen dire. Abokatuen baskundean egongo zarea, eta, ordutegien galdera bat egon da, 3:00 hasten zarea, klasean, martxotik aurrera galdetzen baduzu ze egingo duzuen, goizeko 9:00-tatik ordu 2:00 segurantzen praktiketan egongo zarea. Horregatik, importanta da, eta galderari badegu, eta zeu zer egin aldo, lanean hasi garna, libradeko zuen urte hau erabili master alik eta gehien aprobetxatzeko. Bale? Bueno, galdera gehiagorik ez dago, dena den, nire kontaktua daukazue, bai? Edo zer gauza galdetzeko. Eta, mila esker gurekin egon zareten guztioi, arratsalde honetan, mila esker Lorenzo eta David. Mila esker zuri. Eskerrik asko. Eta, orain 5:00 beste saio informatibo bat hasiko dugu, azkena ja, zuzenbide fakultateko edo zuzenbideko posgraduen azkenengo saioa ja, eta aurkeztuko dugu. Erderaz, ¿vale? El máster de acceso a la abogacía con la posibilidad de hacer especializaciones, ¿vale? De forma compatible con el máster. Eta hori erderaz izango da, ¿vale? Baina jakin dezazuen, masterra euskeraz egiten baduzu bai, aukera hori izango duzuela, espezializazioak egiteko. Bai zuzenbide digitalean, edo bai Compliance Office Eko kurtsoa. Bueno, esan da, ¿vale? Mila esker dan hori, eta kontaktuan jarraituko dugu. Eskerrik asko. Mila esker, agur.